Nike eskertu nahi nuke kukok zazpi urtetan zehar eukidaben konportamendua. Kasualidadez, zazpi urte egin zuen jokalari bezala, eta zazpi urte egin ditu entrenatzaile moduan. Eta, bueno, uste dut, generalean, bai jokalari moduan, eta bai entrenatzaile moduan, bere jarrera oso lotuta egon dela atletiren balorei eta atletin behar duen konportamenduei. Hemendik aurrera, ba, gero aldirik eta honena opa nahi diogu, eta badakigu atletizale bat eukiko dugula ba, futbol munduan, eta inok noktaki gero aldian ba, beste atletiren berriro, atletikan berriro parte izateko posibilitatean ikuko dituen edo ez.